Bueno, eta honekin guztiarekin, jolasaren txanda iritsi da, Jon, ze jolas bat ditugu. Gaur gozogintza edo halako zerbait egingo dugu. Bueno. Ikusiko duzu. Aurrera! Sardadilla jolasa. Uste ditu pilotan izatea, Sardadilla jolasa. Ane, Bueno, bikote zer, prest? zergaitik jartzen gaituzte beti figura hauekin. Bueno, nire gustatzen zait. Hombre, zu Gustatu? ondo Bai, zu ondo zaudelako, zaudelako. karo, baina begira, Jon eta ni... Hiru kondizioak gaude. Begira, bakoitzak bi arrautza hartu beharko ditu, eta lehenik eta behin gorringoa eta zuringoa banatu. Banatu. Bai? Hori eta gero zuringoa arrotu beharko dugu, Ok. minutu batez soilik, Bai. eta ondoren hilala biziko proba. Ez. Eta jolasa hasiko da, hiru, bi, ja, go! Ai, ama. Ai, zuringo hemen. Hau txarto. Oli. A begira, ze truko. Ja, Oye, zaila, Zaila, hori azkar. Joder, ja, Agarren lo Creo que te engarrik, Ala zelako azkar joaz. Jon bersua jaztar, Bai, baina ez dakit ondo irekten. Nago nervioso eta jartzen zaito lan. Tenso, txar. Ostras, honek nekatzen du, Bai. Jolin. Ai, ama. Begira, ane, ikusi. Ari, arrautza usaina egiteko nulea. Bai, eski arrautza da. Bi, bat, nahiko. Buru gainera, bat, bi, eta hiru. Ala! Barkatu. Jon Bersu. Ni. Hiru, bi, bat. Toma! Ole, ole. Gane. Bat, bita hiru. Burura ezer, baina gure Baina- platoa zer. Sofa utzi duzu, poli-polilla. Eta bizkarra, sorry. Eta bizkarra usatu zaio. Ane, nik uste dut zerbait gutxi. Bai, horrela Zerbait gutxienez, zerbait almenos gutxienez. Bai, hola. Jonfer, nola pasatu duzu? Kriston ondo, oso ondo, bai, bai.